Bueno, atxaldeon, hasiko gea, ekaineko osoko bilkura, lehenengoa ospatzen duguna berriro presentzialki, eta, bueno, gai ordenekin hasita, lehenengo puntue da ekainan lauko udalbatzarraren aktaren onarpena. Orduan, norbaitek zerbait balin baduk esateko. Bueno, orduan, bozkatuko dugu, akta onartzeko aldeko bozkak. Bigarren puntu baita da, ekainak 12ko, ezoiko plenoko bilkura, hauteskundeen inguruko zozketa horiek burutzeko, eta da pleno horren aktaren onarpena. Aldeko bozkak. Hori da, apuntatu onginenak, hori da. Hori da. Hor faltako litzaizuke alare, behidatuz, Josemita Arantxa ez daude, orduan, bai, hori da, baina Josemion zan, ez? Hori da. Bai, Arantxa bai, hori da. Orduan izango zan denan bozkak, baina Josemita Arantxanak izan ezik, hori da. Falta ziren Lander, Jose Miguel Bitxor eta Miren Alasne. Beste danak jontzien, ez? Zu ez da? A ber, hemen jarriko du. Hemen daude, jasoka, Aritzile neon. Zundara kasozketa? Bai. Ainoa ez, eta neon. Kentzen dizut, zuzentzen dut, eta pasatzen zu izan ez diren zinegotziak. Zegoen zinen? Ordu neon txineten, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 eta 12. Baina Arantxa ez dagoenez, 11 bozka izan deke, bai ez? Arantxa jontzan eta Josemitzan joan, bai, 11. Bai, 11. Josemitzan joan? Ez jartzen dut. Vale. Te recuerdo, me encanta. Vale. Hirugarren puntua pasako gea, eta da maiatzeko alkatetzako dekretun berri ematea. Dekretu ingurun galderarik, vale. Eta laugarren puntua iristen gea, eta orduan hitza Iñakiri pasatuko diot, bere taldek aurkeztutako eskaera bat dalako, baino okerrez palin badago Ana, zuzendu jazu, lehenengo hau sartuta zegoen, baina ez gendun akats bategatik etzan antolak eta informazio batzordera pasa, orduan berez diktaminatu gabe dago, orduan uste dut aurretik bozketa bat edo egin behar degula. Bai, nik egin. Dugu, bozkatu... El informe de COSIT es una proposición que no está dictaminada por la comisión informativa de la organización, que fue la que dictaminó los puntos, no se dictaminó, pero sí es verdad que como está metido en el orden del día, pues lo que hay que hacer es primero someter a votación de que se trate. Bueno, puntua tratatzeko bozkatuko dugu, aldeko bozkak. Venga, eta guain ja, Iñaki... Hemos detectado indicadores que nos dicen que hay una cierta brecha digital y de aprendizaje con respecto, sobre todo, a algunos chavales que en el momento del confinamiento no disponían de herramientas de Internet o de ordenadores. Y yo creo que este es un tema que se tendría que tratar a nivel global de comunidad autónoma, que somos
las que tenemos las competencias en educación, y en ese sentido, pues por eso presento la moción, ¿no? Lo único, igual leo los puntos. Por un lado, lo que pedimos es que el impulso de un grupo de trabajo que analice la situación actual en relación con la brecha digital y de aprendizaje que existe en los centros educativos de la comunidad autónoma. El diseño y puesta en marcha, atendiendo a sus respectivos niveles competenciales, de programas de radio, televisión o programas online con canales abiertos que ofrezcan una formación adecuada a las distintas etapas educativas para zonas sin internet o sin televisión por cable, dando cobertura así al alumnado sin ordenador ni conexión. También en ese plan que proponemos que estudie el Gobierno vasco, que nos gustaría que se contemplaran propuestas de acuerdos con las empresas de telecomunicaciones, así como educativas y la UNED, para eliminar o reducir el máximo coste de acceso a los recursos educativos online que potencien la utilización de plataformas, la escuela virtual a distancia, como vías para que el alumnado pueda avanzar a su propio ritmo de aprendizaje. Cuarto punto, trabajar en colaboración con el Ministerio de Asuntos Económicos y Transformación Digital para el programa de extensión de la banda ancha de nueva generación, que prevé ayudas para las zonas donde no hay cobertura y que se implante lo antes posible, propiciando que el 100% de la población de España tenga acceso a Internet. Y quinto punto, coordinar actuaciones para reducir la brecha digital y de aprendizaje con el objetivo de adoptar las medidas necesarias para que el alumnado que lo necesita acceda a ayudas específicas que le permitan obtener un dispositivo personal con conexión a la red que pueda utilizar en su hogar para su proceso de aprendizaje. Poner en marcha un plan especial de formación para los docentes en capacitación TIC sobre metodologías de enseñanzas activas a través de herramientas de aprendizaje a distancia. Poner también en marcha acciones de formación dirigidas a las familias y otros agentes de la comunidad educativa con el objetivo de formarles en competencia digital y ser más eficaces en el uso de las TICs y así servir de apoyo en el aprendizaje a sus hijos e hijas. De contribuir a activar redes de voluntariado educativo no presencial, vía telemática o telefónica, que consistiría en prestar ayuda y asesorar a las familias con el fin de ayudar para afrontar retos didácticos específicos, idiomas, matemáticas, ciencias, hábitos, etc. Y capacitar digitalmente y potenciar la acción de todos los servicios educativos de apoyo, orientación, educación especial, psicopedagogos, logopedas, otros técnicos, servicios sociales, etcétera, en contacto y a disposición de cada zona y centro escolar y de todo el alumnado con necesidades específicas de apoyo educativo. Y como último punto, lo que solicitamos también es elaborar un protocolo de actuaciones educativas ante cualquier posible suspensión de la actividad presencial y por motivos de excepcionalidad, alarma o emergencia, que es un poco la situación que hemos estado viviendo hasta ahora y la que nos ha permitido pues, detectar este tipo de carencias o limitaciones, ¿no? Señor, que esto es hecho de chambear. Me atrevo yo a primera. Bueno, yo creo que está bien, ¿no? Es una propuesta que yo creo que no podemos decir que no en absoluto. Estaría bueno. Creo que toca muchos palos, pero yo creo que votaremos que sí, como no puede ser de otra forma, pero yo creo que esto es como una especie de parche más a la situación real que se produce, por qué se producen estas cosas. Vamos a entrar al fondo del asunto. Ahí yo creo que la pobreza, la exclusión, la marginalidad, lo que pueden ser las bases del propio sistema educativo y del sistema social son los que generan este tipo de situaciones de síntomas, ¿no? Que es la brecha y que son, pues, pueden ser muchas más cosas. Entonces, bueno, pues simplemente hacer ese apunte y decir que bien hay que hacer, pero y luego añadir otra pequeña cuestión, y es que dentro del Gobierno vasco también lo que pueda ser a nivel lo ocurrido con el COVID-19, lo que realmente se ha visto es que ha habido una respuesta de las instituciones municipales públicas y de los propios trabajadores profesionales, profesores de las escuelas públicas, ¿no? y las concertadas. Entonces, que bueno, pues el sistema a nivel local y a nivel pequeño de escuelas funciona y se ha dado respuesta a esas pequeñas necesidades que se han dado en el momento, ¿no? Que son, como insistimos, síntoma de una realidad mucho más amplia y mucho más fuerte y potente que bueno, pues que bien, que vamos a votar a favor. Bai, guk ere, Milak esan duen bezala, nola ez, argi dago hori eskatu behar dela.
konfinamendu honek eta COVID honek jarri ditu azalen normalen ikusten ez ditugun bretxa, arrakal asko, digitala bat da, eta nik uste hemen baita sartzen dela internetera sarbidea eskubide bat izan behar dela, beste eskubide batzuk ditugun bezala, edo ja bermatu ditugun bezala, gaur egun, bai, hezkuntza publikoa badago, dena hobetu daiteketa, baina urrats bat gehiago falta zaigu, gaur egun edozein herritarrek bere eskubide guztik bermatzeko, ezinbesten internetera sarbidea eduki behar du, ez? Orduan, egia da zentzu hortan, hasi behar gehala txipa aldatzen eta kontsideratzen ezin dela izan baliabide ekonomikon arabera dagoen eskubide bat internetera sartu alizatea edo ez. Ikusi deulako hontan hezkuntza, baina beste hainbat arrakala digital horrek jartzen ditula benetan bigarren mailako biztanle bezala, ez? Gaur egun dena eta hemendik aurrera gehiago, hori ekarri du COVID-19, nik uste telelan aipatzen da, hemen ikusi deu, etxetik ere ikusi ditugu gure gabezi guztik nun dauden, eta nik uste horre eman behar dela, ez? Hor, bakarrik aipatu ere, apostu bat egin behar degula baita ere, eta nik uste azpimarratu behar dela, konpainia transnazionalak ezagutzen ditugu, estatalak bai, oso potentek dienak, baina egoera honi erantzuna eman diotenak, eta oso azkarra gainea, ordizin sortutako Izarkom enpresa bat izan da, ez? Bere helburutan gainea, sare iriki eta librek egitea daukena, ez? Eta, zentzu hortan hori azpimarratu Izarkomekok ere bilera eskatu ziguten, bildu geha behaiekin, eta nik uste hasi behar gehala baita, poliki-poliki, hemen ez daukeu espazio publikotan sarbidea ez dagotan, eta, poliki-poliki urratsak ematen jun behar geha ordizin lortzeko, sare bat, dependentzia eduki gabe, bertako herritarrek sarbidea edukitzeko berriz internetera eta prestatzen jun baita ere, nik uste tamalez horrelako egoera bat ez dalako, berriro errepikatzeko arrisku asko daudelako, izan oaingo birusa edo beste bat, nik uste egoera hau tamalez ez dala etorri dela barkatu gelditzeko, ez. Bai, hori orduan aldeko bozkak. Bosgarren puntua pasata, planteatzen da bosgarren puntun ordenantza fiskalak izendatuta daude, zenbakituta daude barkatu, laugarren, seigarren eta zazpigarren ordenantza fiskaren aldaketan proposamena, bi oinarri ditu aldaketa honek, eta egie da COVID-19ak sustatutako aldaketa bat dela, alde batetik maiatzen aterazun foru aldundik foru arau bat eta horren arabera baimentzen zitzaien udaletxei tasa publikotan obariak emateko COVID-19ak sortu ditun kalteak arintzeko, baino obari horiek emateko prozedura da ordenantza fiskalen aldaketa bidez, plenoak onartzea aldaketa hori, eta obari horiek izango die retroaktibidadea onartzen da, eta orduan, beraien eragina izango da urtarrilak batetik aurrera. Eta beste aldaketa da, laugarren ordenantza fiskalak regulatzen duna eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zerga hortan, hor ere, bai planteatzen da aldaketa bat alde batetik egokitzeko gaur egun Ordiziko udalak dauken lizentzien araudira, hor, obrak sailkatzen dienen, obra mota ezberdina daude, bakizu obra txikik, obra hundik, obra txikin azpitik,
existitzen da beste obra mota bat, obraren jakinaren gainakoa edo enterado de obra deitzen zaiona. Obra mota hori existitzen da arau subsidiarioetan dagoen ordenantza barrun, araututa dago, ze obrak dien lizentzia behar ez dutenak, horiek die eraikinen barrukaldeen eta egiten dien obrak, berrikuntza txikik, estruktura ikutzen ez dutenak, akaberak eta barnebanaketak ikutzen ez dituztenak, eta orduan, obra txiki horiei ez zaie lizentzia eskatzen. Zer gertatzen da, ordenantza fiskaletan jasota zegola uneko 3 bateko tipo batekin, baina etzun ez da oso argi jartzen ze obra motak ziren, ezta? Orduan alde batetik ordenantza aldatzen da obra mota horiek argi gelditzeko zeintzuk dien, eta bai planteatzen da, ikusita obra txiki hauek diela, bertako gremio txikik egiten dituztenak, bai Eltxero, Iturgin, eta ez die obra oso handik dienak, baina bai planteatzen dena da tipo hori 3tik 2 jeistea laguntzeko pixkat, COVID honek eragin duen kalte guzti horiei arintzeko, pixkat reaktibatzeko obra txiki horien aktibazioa, ezta? Eta ez ditut aipatu, baino beste obarik planteatzen dien, tasa publikotan planteatzen dien obarik, hondakinen tasan urteko tasa da, baina bai planteatzen da 3 hilabeteko, hau da trimestre bateko obarie, urte guztin tasan 25%, alegie, eta gero okupazio publikoari dagokion tasetan, 7. ordenantza fiskalan, bai planteatzen da azokan baita ere 3 hilabetetako obari bat, bai baserritarrei eta bai bestelako merkatua etortzen dienei. Planteatzen da baita ere bideo okupaketan obarie baita dendak badakizue janarie kanpon eukitzagatik ere bai, hor badagola ordenantza bat, eta hor gainea COVID-akin hasi ginenen agindu zitzaien ezin zutela atera elikagairi kanpora, ez? Orduan hor ere bai 3 hilabetetako obaria aplikatzen zaie, eta ostalaritzai dagokionez, urte zaila izango dela ikusita, eta orekatzeko baita ere eduki dituzten galerak, bai planteatzen da terrazan eta beladoren okupaziogatik ordaintzen duten tasan 100% obari bat aplikatzea. Eta proposamena hori da, azkenen obari hauek esan bezala edukiko dute retroaktibitatea urtarrilak batera arte, besteak obretakoak ezin da retroaktibitate hori eragin, orduan indarren sartuko da ordenantzak bere prozedura jarraitzen dune. Zerbait? Bai, orduan bozkatuko dugu, ordenantzen aldaketan aldeko bozkak. Eta 6. puntua pasako gea, 6. puntue da, aurrekontun aldaketa bat, kreditu kredigarri modalitate baten Gipuzkoako uraken 2019ko lanak ordaintzeko. Azaltzeagatik nondik eta nora datorren aldaketa hau, Gipuzkoako urakekin hitzarmena dago, Gipuzkoako urakek egiten ditu printzipioz berak hitzarmen bidez inbertsio batzuk egin behar ditu ordizin, eta aprobetxatzen da normalen inbertsio horiek nola behaiek kalea altxatu behar duten eta bar, aprobetxatzen da behaiek berritzen dituztenen bai saneamenduko dioiek eta bai ur hornidurako dioiek, aprobetxatzen da udaletik espaloi horiek eta berritzeko beti elkarrekin obra hori merkego ateatzen dalako. 2019 obrakintzien bai Urdan eta Kalen, eta baita San Inazio Jakintza inguruko zona hortan, obra horiek azkenen urrirako amaituta zeuden, eta obra horien
jarraipena garai hartako udala parejadorek garai hartan jontzeon eramantzon, eta zertifikazio guzti horien jarraipena eta hemendik egiten da. Gertatzen dana da, udalak jarraipen hori egiten dula, baina Gipuzkoako urak da ordaintzen doana, eta obra bukatzen danen pasatzen do faktura totala. Hor gertatu dana da, faktura hori apirilen pasatu digula, urrin naiz eta bukatu ziren obra horiek, eta 2020ko aurrekontun, 2019ko aurrekontun zeuden partida horiek ez zeudela. Alde batetik, transmisio hortan edo aparejadore aldaketa egon da, ze Jon eta gero Roman etorri zan eta orain Jose dago, baina gero egie da baita ere 2019ko partida horiek zien gastatu noski, reserbatuta zegoen diru bat, baina 2018ko partidak zien, ez zien aurreko urtetik zetozen oraindik. Orduan ezin zien zuzenen inkorporatu 2020a. Orduan horregatik guain planteatzen dana da 2020an, apirilen pasatu digute urriko faktura, abendun edo azaron pasa izan baziguten, etzan arazoik ongo, baina orduan guain bai planteatzen dana da partida horiek berriro sortzea, tramitazioa aldaketa egitea dagokiona aurrekonturi, publikatzea eta indarren dagoenen faktura hori ordaintzea, hori da. Bai, aldeko bozkak. Eta galderreguk baino lehen, banatu izuet, nik uste denak daukezutela, baina uste denak nik izan ezik, ni gabe gelditu naiz. Banatu dizuet, bozeramaien batzorden, atzo bertan Iñakike proposamen bat intzun, gero Donostin eta baita ere beste proposamen bat egon da, orduan horren gainen landudan ekainak 28ko LGTBI hartasanei buruzko 2020ko Ordiziko udaletxen adierazpena. Orduan berez, printzipioz, lehenengo nik uste bozkatu egin behar deula hau ez datorrelako gai ordenean, orduan bozkatu egin behar da lehenengo sartzea eta ondoren ja pasako gineke gaia tratatzea. Orduan, puntua gai ordenean sartzeko bozkak. Luzetxoa da, saiatuko naiz pixkat laburtzen, eta, azkenen justifikazioa nik uste, 50 urte baino gehiago igaro dira New Yorkiriko Stonewall Tabernan, LGTBI komunitateko kideen talde bat poliziaren jazarpenari errebelatu, eta euren eskubideak defendatu eta aldarrikatzen hasi ziren egunetik. Zuriak ez ziren Marsha P. Johnson eta Silvia Rivera bezalako emakume transek sutsuki defendatu zituzten eskubideak izan ere, gaur egun ere oraindik gehien sufritzen duen komunitatearen kolektiboko kideek hain zuzen. Ahaztea, diskriminazio ariketa bat gehiago litzateke eta noski baita LGTBI komunitatearen eskubideen aldeko borroka zuritu eta maskulinizatzeko saiakera ere. Stonewalleko matxinadatik hilabetera, Martha Selik urte hauetan egindako bide luzea erakusten duten hitz hauek esan zituen, irten zaitezte hitzaletatik eta ibil zaitezte eguzkipean. Luzea eta korapilatxoa izan da ordudanik egindako bidea munduko herrialde guztietan eta baita Euskal Herrian ere, non 1998ko ekainaren 10an Errenteriako diskoteka batean Francis eragin zuten travesti izateagatik. Erailketa hark LGTBI mugimenduaren sorrera bultzatu zuen Euskal Herrian eta lehen aldiz kaleratu ziren askatasunez bizitzeko aukera aldarrikatzeko. Aurten gainea, estatuan ezkontza parekideak onartu zireneko 15. urteurrena ospatu nahiko genuke, lorpenura ezen inundik inora lortuko LGTBI komunitateko kideen eta haien aliatuen borrokarik gabe. Alegin neka ezin batekin, oztopo amaigabea gainditzea lortu zuten, pertsona horiek dira gure dibertsitatea zarro egotearen arrazoia, gu guztion eskubideen alde aurrera egiten jarraitzen bultzatzen gaituztelako.
Badakigu oraindik zorretan gaudela emakume lesbiana eta bisexualekin ikusezinagoak eta bi bider diskriminatuak direlako. Eta zor hori ezin mingarri eta premiazkoagoa bilakatzen da transpertsonei eta haien eskubidei dagokienean. Izan ere, gaur egungo legediaren arabera, oraindik gaixotzat hartzen direlako eta trans egoeran dauden emakumei oraindik ere emakume izaera ukatzen zaielako esparru askotan horrek dakartzan ondorio larriekin. Ezin dugu onartu LGTBI komunitatearen aktivismoaren memoria historikotik emakume, lesbiana, transexual eta bisexual guztiak ezabatzea, hasiera-hasieratik eta denbora luzez, euren komunitateko kideekin batera buruz buru borrokatu zirelako, LGTBI pertsona guztiek eskubide berberak eta benetako berdintasuna izango duten jendarte bat lortzeko helburuarekin. Euren burua aldarrikatzen duten emakumeek sistemaren ordena iraultzen dute. Gizartearen gehiengoa direlako, baina gehiengo menperatzailearen parte izan gabe. Gaur egun, herrialde eta jendarte askotan eskubidea konstituzioetan jasotzen dira, beste batzuk ez dute jarrera argi bat eta besterik gabe onartzen dute, baina badira herrialde ugari non espero ez den sexu orientazio identitate bat dutenek jazarpena jasatzen duten, edo zuzenean espetxe zigorrak jasotzen dituzten, kaso batzuetan heriotza zigorra aplikatzeraino. Aldaketa, aztoramendu eta ziorgabetasun garaian bizi gara. LGTBI kolektiboaren lorpen historikoak errotuta dauden herrialdeak atzeraldi politiko, sozial eta ekonomiko bat bizitzeko arriskupean daude. Jendarte tolerante, justu eta dibertsoagoak lortzen lagundu duten eta lege positiboak bermatu dituzten lortutako eskubideek eskaintzen dizkiguten bermek atzera kolpe bat jasan dezakete. Sekula itzuliko ez ziren garai zaietara eta berriro biziko ez genituen arriskuetara atzeran zeraman gaitzaketenak. Mugimendu autoritarioak eta fasismoa gora egiten ari dira, COVID-19 eragindako osasun krisia eta ondorengo krisi ekonomikoaren eraginez, izututa eta zaurituta dagoen jendarte batean. Mugimendu horiek defendatzen duten ideario politikoan, LGTBI kolektiboa jomugan dago. Horren ondorioz, gure eskubideak arriskuan daude. 2008ko ekainaren 28 honetan paradoxikoki ezingo dugu kalean ozen aldarrikatu zer garen eta zergatik borrokatzen garen, baina gure presentziak modu virtual edo simbolikoan herrien etorkizuna jokoan dagoen une honetan beharrezkoa den indarra, pisua eta garrantzia izango du. Ezin dugu ahaztu halaber konfinamenduak inpakto negatibo espezifikoak izan dituela LGTBI pertsonengan eta bistan da ondoren datorren krisi sozioekonomikoak inpaktu horiek areagotu egingo dituela. Pandemiaren aurretik zeuden errealitate horiek larriagotu egin dira. LGTBI pertsona askok indarkeria jasan dutelako, beraientzat seguruak ez diren etxebizitzetan bizitzera behartuak izan direlako. Beste batzuek zaitasunak izan dituztelako osasun zerbitzu espezifikoak edo oro har zerbitzu publikoa jasotzeko. Kolektiboko kide kaleetan edo lanean jazarpen handiagoa jasan dutelako eta orokorrean beraien osasun egoerak okerrera egin duelako. Eta gainerako herritarrekin alderatuta, baita beraien estres psikologiko eta emozionalak ere. Izan ere, esklusioa, prekaritatea eta bazterkeria ematen diren errealitate batean eragin negatiboak biderkatu egiten direlako, beste ezaugarri batzuk kontuan hartzen ditugunean, hala nola adina, klasea, arraza edo egoera administratiboa. Erakundeen erantzunkizuna da pertsona guztientzako eskubide guztiak bermatzea eta bereziki zaintzea kolektibo zaurgarrienek eskubide horiek erabiltzeko aukera dutela, hala nola LGTBI kolektiboa. COVID-19 garaietan ere egin behar dugu krisia ezin da itzakia izan inor bazterrean uzteko. Garaiz gaude, normaltasun berri hau garai berri bat izan dadin, aurrera egiteko aukera bat, errespetutsuagoa, justuagoa, duinagoa eta askeagoa izango den euskal jendarte baterako bidean. Hala baina, tokiko instituzioetatik geure komunitateak bizi diren errealitatetik abiatzeko erantzunkizuna daukagu. LGTBI komunitateko kideak oso modu ezberdinetan bizi dira euren nazionalitatearen arabera, baino baita euren kokapen geografiko edo bizi diren herri edo hirien arabera.
Errealitatea oso anitza da eta herri bakoitzean sortzen diren mikrojendarten aurrerapen abiadurak oso ezberdinak dira tamalez. Gaur egun, Goierri eta Ordiziak orokorrean landa mundutik eratortzen den pentsamolde kontserbadorera lotuta jarraitzen dute. LGTBI komunitateko kideak sexiliora bultzatzen dituena, hiriburu edo hiri handietara ihes egiten dutelako euren sexualitatea modu irekiagoan bizitzeko aukera izateko. LGTBI komunitateko kidek haurtzaroetan eraberzaroko eskola garaian eta herrietan sortzen direnko harriek errepikatzen dituzten jokamolde heteronormatiboengatik pairatzen duten bazterkeria ezkutatu ezin dezakegun errealitatea dira. Horregatik, erakunde adierazpen hau aurkezten dugu. Erakunde adierazpenak biltzen ditu puntu ezberdinak. Lehenengo puntua da, Ordiziko Udala konpromiso hartzen duela LGTBI komunitatearen egoera erreala jasotzen duen diagnostikoa burutzeko, perspektiba historikotik oinarrituta herriko bizipenak jasotzeko. 2. Ordiziako Udala konpromiso hartzen du lanean jarraitzeko hezkuntzaren alorrean, eskola bizikidetza bultzatzeko, LGTBI pertsonen tratu berdintasunaren alorrean, neurriak hartuz, transexualitate egoeran dauden umeak eta nerabeak babesteko, bereziki transerrealitatea barne hartzen duten sexu heziketarako prozesuetan, hori guztia arreta sexologikoan akreditatuta dauden pertsonen eskutik. 3. Ordiziako Udala konpromiso hartzen du eraso eta jazarpen LGTBI fobikoei aurre egiteko erantzun eta arreta protokoloak bultzatzen jarraitzeko. Hainbat esparrutan, hezkuntzan, kulturan, komunikazioan eta enpresetan. Konpromiso berezi batekin, Ordiziako hezkuntza zentro guztiekin protokolo bat adosteko, batez ere bullying edo eskola jazarpenetan LGTBI komunitateko aurretan erabeak babesteko. Eta bereziki trans direnak, gizarte eta hezkuntza eragileekin transrealitatea barneratzen duten landutako hezkuntza prozesuak sustatuz eta euren ikastetxetan eraso eta jazarpen LGTBI fobikoa jasatzen dituzten familia edo aurrek udalera bitartekari moduan jotzeko aukera bermatuz. 4. Ordiziako Udala konpromiso hartzen du tokiko administrazio publikoko langileentzat prestakuntza programak martxan jartzeko, arreta berezia jarriz jendaurrean lan egiten dutenengan. LGTBI pertsonen eskubideak bermatzera bideratutako neurriak aktibatzeko, hala nola administrario formularioetan aldaketak egitea, binarismoa gainditzeko, aldagelaketa komunak egokitzea, instalazio publikoetan, igereleku publikoen araudiak. Eta bar. 4. Ordiziako Udalak eskumenak dituzten erakundei eskatzen die, Eusko Jaurlaritzaren barne saila eta Eudel udalen laguntzarekin, prestakuntza programak abian jar ditzatela udaltzaingoek eta ertzaintzak sexu orientazioagatik, sexu identitateagatik eta genero adierazpenagatik ematen diren delitu kasuetan, prebentzioa eta detekzioa hobetzeko tresnak izan ditzaten. 6. Bostan aurrekoa, barkatu. 6. Ordiziako Udala konpromiso hartzen du COVID-19 pandemiak ekarri duen errealitate berrian, berdintasunezko jendarte libereago bat eraikitzeko. 7. Ordiziako Udala Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen die beren eskumenen bidez, garatu eta aplikatu ditzatela sexu orientazioagatik, sexu identitateagatik, genero adierazpenagatik eta familia dibertsitateagatik ematen diren diskriminazio ororen kontrako legedian aurreikusita dauden neurri guztiak. Gure jendarteetik, familian, eskolan, harrera zentroetan, lanean, gizartean eta politikan ematen diren edozein motatako LGTBI fobiak desagerrarazteko helburuarekin. 8. Ordiziako Udala Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen dio dibertsitatea ikusarazteko kanpaina bat egin dezala, sexu orientazio eta identitateak ardatz harturik eta erakundetik susta ditzala LGTBI mugimenduaren oroitzapen ekitaldi nagusiak, hala nola transurria, maiatzaren 17, LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna eta ekainaren 28 LGTBI harrotasunaren eta askatasunaren eguna. 9. Ordiziako Udalak Foru Aldundiari ardatz hartu Aldundiari foru liburutegian funts bibliografiko bereziak sor ditzala, homosexualitatea, bisexualitatea, transexualitatea eta intersexualitatearen nozioarekin zerikusia dutenak. Errespetu eta diskriminaziorik gabeko jarreretatik eta sexu dibertsitatearen eta giza eskubideen ikuspuntutik. 10. Ordiziako Udalak erregistro zibilari eskatzen dio emakumezkoen bikoteak diskriminatzen dituen jaio berriak erregistratzeko ezkondua egoteko eskakizuna ezabatu dezala. 11. Ordiziako Udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio LGTBI Euskal Lege Integral bat burutu dezala eta aurreko legealdian egiteke gelditu zen transexualitatearen lege integralaren erreforma izapidetu dezala. 12. Ordiziako Udalak
Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio LGTBI Euskal Kontseilua sor dezala gizarte eragile publiko eta pribatuen partaidetza aktiborako gune gisa. 13. Ordiziako udalak erakunde publiko naiz pribatuei eskatzen die apur ditzatela emakume bisexualei, lesbianei eta transexualei lotutako estereotipoak. 14. Ordiziako udalak gai honetan eskumenak dituzten erakundei eskatzen die bultza ditzatela emakume transexualen prestakuntza eta espezializazio ekintzak emakume horiek pairatzen dituzten langabezia tasa handiei aurre egiteko. Eta 15. Ordiziako udalak bere konpromisoa irmoa adierazten du LGTBI kolektiboaren eskubidekin eta berdintasunarekin eta ekainaren 28an dibertsitatearen ikurra den hortzadarraren bandera jarriko du udaleko balkoi nagusian eta dei egiten dio ordiziar guztiei LGTBI harrotasunaren egunean antolatutako ekitaldean parte hartzera. Streaming bidez edo ekitaldietara bertara hurbilduz segurtasun neurri guztiak hartuko direla bermatuz. Bozkatuko dugu. Aldeko bozkak. Eta azkeneko puntua galderroguak. Bueno, ni gauz pare bat. Jaso deu kontu hartzaileen txostena Eibarko udalan. Gurengon, kendu. Esan barri zuzentuko. Hori. Gero, hori, simple komentarioa. Beak argi dagoena da, ez dagokiola Eibarreko armarrikin bidalitako txostena, baina, errealitatea da, bea Eibarreko kontu hartzaia da, eta orditzin akumulazioa egiten dula, orduan bai, konturatu behar esan dio zuzentzeko. Eta gero, ez dakite, igual, ez dut ondo esaten, baina lehenago esan behar non, con el tema este de la brecha digital y demás, eta ez dakit ondo esango deten, zatik ez gaude oso ondo informatuta ez da ere, orduan hori ere jakin beharko gendun. Ni dakidala hemen Farolan proiektuotan eta hor sistema bat zegoen, igual Josebak hobeto esplikatuko ni baino, kasu honetan asko lagundu zeikena, eta dakigunez hori anula bindala. Orduan, Hor gertatu zen, hor sistema hori pentsatuta zeon, aizkorpek eta pentsatuta zeuken, bakizu gero adjudikatu zitzaion okerrez baldin badau inelko hori, eta hor kriston, ohituta gaude kontratazio publikoen sortzen zaizkigun gerrakin, eta hor kriston gatazka sortu zen, beraiek esate zutelako, jarri bartzan dispositibo hori etzegola ondo jarrita presuposton, beste bazala, bakizue, prezio kontradiktoriok, pasatu zuten prezioa barbaria bazan, eta egia da begiratu zala, jone hontzan hasieran hor peleatzen, gero Romanek jasozun eta begiratzen on ginen teknikoki ere bai, eta beraiek pasatzen zuten, hartu zuten kontratua irabazi zuen, baina nola hori behaiek aldarrikatzen zuen zala prezio kontradiktorio bat edo prezio berri bat, barbaria bat eskatzen zuten. Kontratua behare bai eskatzen zuenakin inkluso aldatu inberko genuke, eta azkenen etzan lortu negoziaketa hortan sartzea, bai intzan aizkorpekin eta aztertu, eta hor esan ziguten baita ere, beraiek proposatzen zuen hori baina aldaketa bat etorri bartzala berriz, eta dispositibo berri batzuk eta baita atera bartzila, eta komenizala, hobezala gatazka hortan ez sortzea, eta hurrengo fasetan sartzen jutea, baina argi dauna da, hori bai haitu geha komentatzen, bai farola berrika aldatzen goazen einen, wifi transmisore hori aukera hori ematea, eta horrek baita egiten zon ez bakarrik wifi baizik, eta gero monitorizazio sisteman farola bakoitzak bialtzen do informazioa, zenbaen bora daun piztuta, ze inzidentzi dauzken, orduan hor guain berriro beste buelta bat eman bartzaio, eta behidatu behar duguna da izkorpekin benetan
ze sistema jarri behar deun, eta hor bai aigeana baita, aipatu dizueten beste, Izarkomen bidez, badirudi Izarkomek, hemen sortu zen, Maiuzkalen dauke, Goiekin bueltan sortu zen, inkubategi hortan sortutako telekomunikazio enpresa da, guaintxe Goiekiko hor eraikuntza berritik horrondon daukete poste bat, eta Usurbetik ere beste bat daukete, da hortik haidie behaiek sarea ematen puntu askota. Orduan, gehatu ginen bilera hortan, proposamen bat egiteko ea Ordizi mailan, hor goitik ematen dan sare hortan, ez dakit igual farolak eta erabili gabe, ea aukera dagoen zerbitzu emateko edo nola. Eta bai gelditu geana da, proposamen bat egingo digutela, Ordizi mailan ze aukera dagoen. Orduan bai Izarkomekin alde batetik, bide batez, langile bat Aizkorpeko langile izan dela, eta Aizkorpek egindako auditoria hortan eta egindako proposamen hortatik bai begiratu behar da, eta segurazki hortik etorriko da soluzioa, faroletako wifi hori jartzetik. Ez dakitena denetan jarritzea behartuta ongo gean, o batzutan, baina bai. Eta gero, zer esan barrezu? Horrek egiten zona baita zen, kontatu zenbat, zuk argiterin jartzen bat zenun puntu batzutan kale nagusina, beste kale batzutan, jakin zenbat pertsona pasatzen zien egunean, komertziorako, azorkarako, eta hori ere baita zeuken, hori ala zan, Nik usten dut, gui ninion, gerenen ingurumenan eta Aizkorpekokin, lakaiekin da, barraulekin gerenen, hori esplikatzen zion baita, pertsonan kontaketa eta hori. Aizkorpek proiektun sartu zonen, berez hori zan proiektun zona, baina gero egia da hori adjudikatu zanen, nik ez dakit aurrekontun edo nola jasotzen zon, eta horre onda gatazka. Ze badirudi aurrekontuna saltzen zana, ez dakit ja edo bakizu jartzen dola o modeloa o ez dakit ze mota, eta obsoleto gelditu zan, beste bat aldatu hartzala, etzala kompatibila farolakin eta hor sortu zan gatazka. Hasieran nik pertsonen kontaketana zehaztasun horrekin ez, baina ni badakit bai zeukela aurrikusita olako megafoni bezalako estuare bai bazeuken. Hasiera baten musika jartzeko eta bai bazeuken. Eta gero, normalizazio berri hau usten dut eskutik guten aizakula. Normalizazio berri hau eskutik juten aizakula. Esan nahi dut, ni atzo pasau nintzen Urdineko kale hortatik eta, pasada bat. Eta gero, ari berdinera, taberna batzu daude, izten dutela nahi duten ordutan. Orduan, ez dakit, hori gure kontrola izan barko zen. Horra azterketa bat ahi gaiten, egie da, eta batzuk kontrolatzeko beste batzuk baino horrexago di, eta bai aztertu deu. Eta itxiera orduk baino gehiago, baita ere, baino bai egie da, kontuatzen nahi gara baita, ze astebururo kamara bidezko jarraipen egiten nahi gara, egie da ordu egiten ez daula udaltzainik, ertzaina pasatzen da, eta bai gertatzen nahi zegu baita ere, itxiera orduk alamuz betetzen diela, baino kanpon, behin itxitakon, jende pilo bat galditzen dela. Nahiko modu deskontrolatu baten eta nahiko epe luze baten. Eta arazo asko sortzen ez daizkigu eta zentzu baten, azkenen festak bertan bera uzteko erabaki baita hortan oinarritzen da gehien bat, ikusten deulako, normalidade berrien, normalidade zarra baino kainerogoa etortzen nahi zaigula eta benetan oso zaie dela ikustea hau nola frenatu daiteken o nola lotu daiteken, ez? Oso pendiente gaude baita ere,
bueno, astebururo nahiko potentea da ordizine bai, baina festak nahiko preokupatzen du eta egia pixka jarraipena egiten, bueno, seguran izan die, Tolosan, bai, egon da, bai. Eta Arrasaten bai, eta ez dakigu horre bai, egie da, oraindik eta eskatu deu, orain arte boletinen argitaratzen ziren agindu guztik, gutxi gora bera, ertzainak egiten zon, agindu aldaketa bakoitza zenen irizpide batzuk pasatzen zitizkiguten barne saietik, eta hoi erabili da, orain arte, olako, udaltzainek erabili due kontroleako jarraibide bezala, ez? Eta orain, normaltasun berri hontan, ez daukeu hori. Orduan, momentu batzutan ez da guztiz argi zer dan aplikagarri eta zerrez. Ze, printzipioz, Espainiko boletinen argitaratuko agindu horiek alarma egoerakok, oain, berez, ez daude indarren. Horren ordez, Eusko Jaurlaritzako aginduk eta dekretu daude, baina, klaro, gautza asko ez dituzte zehazten. Eta momentu hontan, hortxe gaude entre Pinto y Baldomoro esatean bezala. Eta zai baita ere argitzeko eta pixkat, ezartzeko baldintza horiek zeintzuk izango dien, eta ostalarekin ere hitz egin gendun, eta ordutegin asuntua ere hor dago, eta gertatzen dena da ordutegikin ere bai, udako ordutegi indarren dagoela, eta, claro, udako ordutegi 3. kategoriko tabernetan lauterdik da. Eta ez da gu jartzen duen ordutegi bat. Hor ere galdetu deu, ze ordutegi hori Eusko Jaurlaritzako dekretu bada, dekretu horrek arautzen do taberna barrun ordutegi kategorien arabera, eta zalantza asko ditugu, benetan udalak... Txitu dezakezu? Bai, hori da, maksimo. Nik uste, nik komentatu dizut, igual, akian konsulta bat, dezakegu Eusko Jaurlaritzan, nik uste eta hau egoera berezi badala, esan. Dekretuan ez dut uste zerpatzen donik txitu. Hor baita ere, alarma fasen gertatzen dena da, hor, klaro, interpretazioak alarma aurreko fasetan ere gertatu zitza, egun boletinen jartzen zon, ozio nokturno edo gaueko tabernak itxita onbartziela, klaro. Baina ertzainak hartu zuen irizpidea da, hori bakizuela 3. kategoriko kontsideratzen dira, diskotekak. Baina, goitzeko 3 karte, 4 karte irikita dagoen taberna bat ozio nokturno da, edo ez da, ez? Hor adibidez, barne saien interpretatu zen, boen argitaratuko hori, adibidez ordizinez ala aplikagarri, ordizinez daula 3. kategoriako diskoteka edo lokal bat. Orduan hor ere bai, jasotzen ditugun irizpidek baita ez dio oso garbik. Baina jarraipena egiten nahi da, gehien bat, bai batez ere kamara bidez eta, jendea pilatu eta taberna irikita daun edo ez daun edo ikusten dan horietan. Hala eta guztiz nik uste ertzain nagusiarekin hitz egin beharko zela, zeren ni testigua naiz, goizeko 4:00 pasa ertzaina Etxezarreta kaletik, jendea egon eta pasa, esertxez geratu eta esertxor esan. Hori gertatu egin da, dela 2 asteburu, larunbata igandera. 4:00 handi pasau zien, 30 pertsona bazeren, eta pasau zien esertxorez. Orduan ikuste ertzain nagusiarekin hitz egin behar zela, segimendu hori serio eraman dezaten. Ja, bai, baina zena edet... Bai, hori garbi dago, baina... Bakarrik beraiek ere koordinatu.
horrei erantzun bat eman zaio. Ni testigu naiz ez da pertsona kalendarenak, baizik eta dare akogoio edaten eta gainez inungo neurri gabe. Orduan, hor puntu horretan ertzaina badauk ez zer eginik, nike prebentzioa gainaz behar bada jarrita, arratsaldeko gaueko 10:00 pareja bat han, pues que esté hasta las 5 de la mañana, beraia jakingo zer, ez dakit olako neurri, baina prebentzio bat jarri, ez dakit, egin dezatela, ez? Bueno, bai, baina tabernariri udalak esan beharko dio, eta esan nahi dut, danan ardura da, baina udalarena ere bai. Listo. Yo tengo una pregunta. ¿Habéis estado un poco en la recepción de los bonos económicos en las viviendas del pueblo? Si se han entregado a todas, porque a mí me han llegado unos cuantos, desde la calle Ocorro, Caleberri, Altamira, y parece que, algunos no los han encontrado. Igual es que los han tirado también con la propaganda, ¿no? Pero a mí me han llegado bastantes que no les han llegado. ¿Habéis estado eso? Bonon banaketa intzan, guain, gureak bitartez beak aterazon kontratu banaketak egiteko, eta behin bitartez inda. Jaso ditugu bai udaletxen, baino batez ere baita ere Ordizianetik jaso ditugu intzidentzi asko. Eta egie da, jaso genitula baita sobratutako eundapiko bono banatu gabe. Orduan, jarri ginen harremanetan banaketa egintzuenekin, egia esan azalpenak ez ziren oso egokik izan gure ustez eta rekriminatu diegu banaketa, baina egin da bigarren banaketa bat. Jaso die alde batetik helbidek nun ez dien jaso badaude kale batzuk edo etxe bizitza batzuk ez dala jaso, bloke guztik ez dola jaso, eta orduan hoietan banaketa berriro inda, jaso ditugunetan, hor zerrenda bat indegu udaletxen jaso eta Ordizianek jaso ditun reklamazioekin, banaketa bat inda, eta gero hor zeuden baita identifikatuta pertsona batzuk deitu da komunitatea eta igual komunitateek jasota zeukela, baina igual izan die pertsona puntualenak. Orduan, banaketa guk egin dugu berriro banaketa enpresakin, eta gero Ordizian arduratu da pertsonalak izan dien reklamazio horiei banan berriro emateko, eta gero asmoa baita da, behintzete, Ordizianei baita ere, sobratzen baldin badie banaketa hortan bonoiek, Ordizianen ustea, behaiek pixka kudeatzeko ez modu iriki baten, baina jendeak protestatzen baldin badu edo ez badu jasotzeko. Guri ere esan digute lapurtu dituztela batzuk, ez dakit egie da, batzuk bai konstatatu duela, ondoko butzoietan badakitela badaola, eta beraiei, bai. Eta orduan guk baita ere esan diegu, merkatariri eta Ordizianen bitartez ere esan diegu, jendea juten zaienen pixkat eta gaina ezagunek eta bezerok eta dienen, eta kredibilitate guztia dauketenen baita, bideratzeko, Ordizianea bideratzeko emateko bakoitzari berea.
Eta guain aigana da, baloratzen benetan, urrin planteatzen den bigarren banaketa hortan, ze banaketa sistema edo erabiliko da, nobeto, bakoitz puntun baten akreditatzea, iaia 6.000 bono jun zuzeintzea jaso horire, igual zaile da, baino behiratzen ari gana da, berra aukera dagoen beste modu baten banaketa egiteko. Beste leku batzutan indute denda bakoitzai bonok 5, 10 edo 10 bonok hori ja erabakingo zan zenbat jarri, eta gero orduan juten danen bezeroa eskaintzen zaio bonoa daula. Eta hori da erabat baita egokie kudeatzeko, zatio, igual askotan ordizin kanpoko jendeare etortzen da. Erostea, ondo dau, ordiziarrei ematea, ordiziarran dirukin ikendalako, ez? Azkenen bonok eta ordizia iritsi zaigulako danoi, edo, saiatu gea danoien iristea bonok eta gero beste sistema, nik ezautzen detena, behasainen indana da hori indana. Guk hori planteatu genien. Iruditzen zitzaigulako hasiera baten merkatarikin bildu ginenen planteatu genien hori. Esatea, modu ekilibratu baten bakoitzak dauke, baino guri esan zigut, behaiek adierazi zigutenan arabera, bai esan ziguten justu momentu hontan behartzutela, herritarrek behaiek ikusten zuela behartzuela incentibo bat. Hau da, denda etziela sartu behar. Karo, zuk bonok baldin baduzkezu denda sartu arte ez dezu, ez? Orduan ja sartzen zea erostea eta erabiltzen zu ondo dagola, horretarako planteatzen zen bigarren bakoitzari 1.000 euroko banatzeko aukera hori, ez degula solapatu nahi izan honekin, baino behaiek esaten ziguten lehenengo golpe hontan, dendarik esaten ziguten, nik behar dut incentibo bat jendean ere dendan sartzeko. Ze egon geha etxeen eta nik behar dut zerbait bultzatzeko eta orduan jendea ja horrekin badator denda. Eta orduan hor, adibidez, hor kriterioa aldatu zen, behaiek hori esan zigutelako, bai. Eta hor bai egin dana da, ze eskatu ziguten guk bai jarri gendun baldintza bezala fakturazioa 125 bakarrik, hau da, 125 galdu duten entzat, laguntzatan eta zena, eta hori azkenen ordizianetik esan ziguten, bazeudela batzuk, eta igo da 150 irikitzeko espektroa. Eta nik uste dut urrin planteatzen baldin bada ja, ikusi barko zala berroi nola planteatzen dan, baina igual zabaldu barko litzatekeela baita espektroa gehiago, bai. Eta hor, guaintxe bertan, behaiekin ere hitz egiten, zalantzan dago, ea hori bai da denda bakoitzak jasoko zitun 1.000 euro dendak beak bonok edo kudeatzeko, eta hor behaiekin nahi geha, guztiz horrela izango dan, edo horrela prestatuta daude oinarrik, baina behaiek eguain jaide ikusten, eta ea guztiz horrela izango dan, edo beste nabardura bat edo sartzen zaion, behaiek proposatzen duenan arabera. Eta beste leku batzutan hori aztertu beharko da, haidie, eta igual gestionatzeko beda, APP bidez. Jasotzen da etxe bakoitzen edo, eta orduan mobileko QR batekin, hori APP bat inbar da, dendari guztik eduki behar du, baina hori momentu hontan udaletxe batzutan, batez ere oso handik dienak, haidi olako sistema bat erabiltzen. Orduan ikusi behar dugu gain, ea guri, guain ez, baina urria behi da, igual olako bat asko zera eginkorragoa da, porque horretza izu inor eskapatzen. Edozein kasutan, ez dugu deialdi iriki bat egin esateko ordizianetik edo pasatzeko, baino jendeari edo iristen baldin bazaizu edo behintzet ordizianea pasatzeko, ze anaidi eramaten kontrola eta zeinek ez don jaso eta aldala. Egia da diru edala. Zuk gasto bat inbar dezu lortzeko, baino diru bat balio do.
Bueno, orduan bukatutzat emango dugu. Eskerrik asko.